Ezberdina izan behar dagoa, orain beste egoera batzutan gaude, gizartea bera, mundua bera, eta gero barrutik ere, ezkerra bertzalaren barruko elementu importante batzuk ere, barruko armatua adibidez, orain ez dago, ez da existitzen, beste modu batera antolatu behar da, orain dik existitzen dira ondorio noski, da hori horiek guztiz amaitu arte eta itxi arte, baina orain politikoki beste batera jokatu behar da, argi dago, ez da horre beste remedi hori. Orain, ba, ni orain, ba, horre punta edo aurreko fronte horretatik, ba, bueno, erretiratuta ez, ja, ni neure adina dugat eta bar, baina ba, argi ikusten dut, ba, beste fase batean gaudela, eta beste fase honetan, ba, orain ez da bakarrik jokatu eta darra eta pasio, orain asmatu egin behar da. Ta, orduan, ba, orain iritsi gara, ba, lehen esaten genuena, ba, egin dezakun, hau da, lehen gutxi batzuen esku usten zen, ba, erantzukizun handia. Orduan, ba, konparazioan jarrita, ba, 5 euroko bate jartzen badu, 5 euro jartzen ditu. Baina nik nahiago ditut 5 lagun bakoitzak euro bana jarrita. Da, hori lehen ere eta orain ere horrela, baina lehen, ba, barruko armatuan martxan zebilen bitartean nahita ez, horrek aglutinatzen zuen gehien bat bere inguruan da behartzen gintuen edo, hau da, ezkerra bertzalea ez lotuta baizik horren inguruan zebilen. Orain beste fase batera iritsi gara, orain oso beste fase batera eta beste modu batera jokatu behar da. Eta orain gutxi egiten duen asko behar dira eta asko egiten duten gutxi egin eskua zeinora. Horren beste modu batera, beste taktika batzu, beste modu batera jokatu behar da, eta orain konbentzitu egin behar da, irabazi egin behar da, eta batez ere orain asmatu egin behar da, nahi beti izan nahi ze aginpidea hartzeko dela, eta erabili egin behar dela, zeren beste mundurik ez dago, aginpideari buruz alako teoria utopiko hartu eta erabili, baina beste era batera orduan, baina aginpidea hartzen duzunean, ba, orduan hartu duzu, arma, zure kontra bihur daitekena, beste kontra, orduan, baina aginpidea hartu eta erabili egin behar da. Baina, batez ere, asmatu egin behar da.